Pausoka, pausoka, bagoaz aurrera, poliki, poliki, betez gure ametsak. Pausoka elkartea behar bereziak dituzten haurren gurasoek osatu zuten. Eta bere zentroetan, disiplina anitzeko errehabilitazio terapiak eskaintzen dituzte. Bai, fisioterapeutak, logopedak, terapeuta okupazionalak, psikologoak, denetariko profesionalek modu koordinatuan egiten dute lan haurren bizikalitatea hobetzeko. Horretaz gain, pausoka elkartean ere badute sare bat antolatuta, gurasoei eta familiei laguntza eskaintzeko. Orain, pausoka elkartearen mikrodokumentala ikusiko duzue. Eta biziposa.eu zen sartu ezkero, 10 elkarten mikrodokumentalak dituzue ikusgai. Bai horixe, bizipostu zaitezte, izan voluntario, izan babesle. Munduak guztiontzat beharko luke. Gora bizipoza, eta gora pausoka elkartea. Pausoka, pausoka, bagoaz aurrera.